Interesante daukagun beste kontzeptu bat, ionizazio energia dugu. Ionizazio energiak duen definizioa ondoren guada. Hau da, atomo bati eman behar diogun energia minimoa elektroi bat askatzeko. Beraz, hemen txedek hartatzen den fenomenoa nolabait afinitat elektronikoa definitzeko erabiltzen den kontrakua dala esan dezakegu nolabait. Hau da, demagun x atomo bat dugula, hori energia ematen badiogu, orduan, ba, joi positiboa kasu honetan sortu dezakegu eta horrekin batera elektroi bat. Orduan, ionizazio energia da eman behar diogun energia minimoa hori eskatzeko eta hori neurtuta dago, tauletan dago eta metxe dagoen grafika honetan, ba, adirazten da hoixe bera. Atomoen, atomo diferenteen ionizazio energia. Hemen txe esker aldean daukazuen unitateak, e, barkatu eskubi aldean daukazue unitateak ionizazio energia elektroiboltetan hori da gehien bat guri interesatzen zaigun unitateak gehien bat erabiltzen dugulako eta aldiz esker aldean kilojul muleko agertzen da gehien bat kimikarloan erabiltzen dalako. Eta hemen e, da, ekiz ardatzean agertzen dira ba, ze, ordenatuta elementu diferenteak zeta e, zenbaki atomikoarekiko. Ordan, zenbaki atomiko diferentetarako daukagun ionizazio energia adierazten da. Bueno, argita garbi gauza bat ikus dezakegu. Lehenengo eta behin. Ionizazio energia txikiena daukatenek hau etzek dira litio, sodio, potasio, rubidio, cesio, argi dago, eh, zeintzuk diren hauek, ez? Eh? Hauek dira alkalinoak. Eta nola baitu lergarria dugu ionizazio energia txikiena izatea, ze hauek daukaten konfigurazio elektronikoari dagokion azkeneko elektroearen azpigeruza NS bat dugu. Beraz, elektroi bat bakarra dago azkeneko azpigeruza horretan, orduan normala da hori horren horren beste lotuta ez egotea atomoan eta energia gutxien behar izatea askatu alizateko. Ikusten duzu nola zein den, honi dagokion magnitu ordena, gutxi gora bera, bost elektrobolt baino mm, um, gutxiago dugu. Beraz, hori ionizazio mini, eh, energia minimo hori dagokion Aldiz, bestaldetik, ionizazio energia handiena daukatenek, dira, eh, helio, neon, argon, kriptos, xenon, radon, argi dago ere zeintzuk diren hauek, ez, hau dira gas nobleak. Baita normala dugu, ze hau daukate konfigurazio elektronikoari azkeneko azpi geruzaren egitura, NP6 dugu, beraz, era bat beteta dugu, eta gehiago kostatzen zaigu elektroi bat azkatzea. Ikusten dugu bestaldetik zeintzuk diren, interesantean magnitu ordenak eukitzea, izatea heliori dagokion jonizazio energia, Ba, hoge eta elektroi gurukoa, neoren eh, kasuan hoge ingurukoa gurukoa, gutxi gora bera, beraz askozera handiago dago ikusten zuenez, alkalinoekin konparatuz. Eta interesantea da, baita ikustea zein den joera ikusten zuenez, periodo batean, ba, zenbaki atomikoa handiagotzean, orduan ionizazio energia baita handiagotzen dala ikusten dugu, bai? Ba, periodo bakoitzean zenbaki atomikoa gutxi gora bera badu kasua, gero salbuespen batzuk esate baterako hemen, baina hori da bakoitzak duen pekuriaritatengatik, bai? Baina joera nagusia argi dago e, beraz, taula paredigo batean e, oinarritzen ba gara eta aztertzen badugu, ba, gutxi gora bera, ionizazio energiarekin gertatzen da, finetete ele, e, elektronikoarekin gertatzen denen kontrakoa. Ionizazio energia e, txikiena daukatenek, guztu daude, eskerreko aldean. Dan, zenbat eta eskerrago egon, kalima dauka dauden lekuan, hau dagozkien ionizazio energia, txikiago izango dute hori interesantea e, egiten zaigu, batez ere uletzeko, ez, nola taula periodikoan, kokapenaren arabera nola bait, bai ulertu edo astertu initzakegu atomoak dituen hainbat ezaugari fisiko edo kimiko diferenteak.